Oin, 10etakoa ikastolan prestatzen, baina nondik dator hau? Aurrei ingurune aberatsa eskaini nahi dotzeu, janarixakin esperimentatzia, ikustia, ikutzia, dastatzia, usaintzia eta elkarrengandik ikasteko aukera paregabea da. Kontsumitzaile eta ekoizleen arteko zubilana eta koordinazioa egiten dugu ere indajanetik. Ogixa, sasoian sasoiko frutia, bertakua, jateko aukera eskainiz ikasleei. Elikadura osasuntsuaren sustapen lana egiten da eta aurren aukera berdintasunean eragiten da. Otordu osasuntsu bera partekatzeko aukeria izanik. Lehenengo fruta eta ogixa jasotzen dugu. Gero, gela bakoitzak frutia garbitzen dago. Handixak etortzen dira guri laguntzera. Fruta eta ogixa prestatu eta banatzen dugu. Erabilitzakoa be garbitzen du. 10etakoa danon artean kudeatzeak aurren autonomian eragin handia dauka. Ekintza hauek egunero aurrera eramaten ditugu eta horrekin batera ardurak banatu be bai.